Kaixo, gaur diskotekako sekuentzia guztia grabatzen ari gara. Ikusi nahi duzue nola grabatzen dugu? Etorri gurekin. Zuloriko beren ezagutzen dut honetarako. Bueno, hemen gaude gaur diskotekako sekuentziak grabatzen. Ja, nahi zilero. Nora, ni jelosko jartzea nahi baduzu, ez du funtzionatzen. Hortikan goaz! Plan hauek grabatzeko, lehendabizi jartzen dugu musika, ez? Erritmoan zertzeko ta. Gero, gelditzen da musika, eta figuranteak edo aktoreak, sekuentziaren arabera, erritmo hori jarraitzen dute, ez? Eta holan guk, aktoreok, testu izatekotan, hitz egin zakegu inolako arazorik gabe. Bestela musika eta gure hitza, solapatuko ziren eta ez den ondo entzungo. Eta orain, ezin dut alaitzekin hitz egin? Alitzekin hitz egitearena, ni zorratzeko edo. Ara, tia, zut, zertan zabiltza? Lehenengo esaten diazu zingerera lagunak izan. Eta orain? Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute. Hauendik hemen gaude denbora geldi nahien lagunekin beste trago baten bila.